Dublin. Barkatu atrebentzia, baina zer egon zara irakurtzen? Galdetu dit ezustean iralboko emakumeak. Eguneroko bat da. Aspaldikoa ematen du. Halaxe da, 1926 urtean idatzi zuen 14 urteko mutil batek. Zure aitonarena da? Ez, garai arteko arkitekto baten semearen nada. Bidaia egin zuen aitarekin batera Europatik estatu batuetara. Ez esan, eta nola iritsi da zure eskuetara? Idazlea naiz eta dokumentatzen ari naiz novela baterako. Idazlea, banik liburu artean egiten dut lan. New Yorkeko liburutegi publikoko langilea naiz. Barka, ez dut neure burua aurkeztu. Renata Toma naiz. Tira, Renata Violet Thomas. Violet hori amonegatik jarri zidaten. Ego Karolinako emakumerik ederrena zen. Kirmen Uribe. Urte askotarako. Izen hori 6 kutsatan da euskeraz.